Kaixo, hauxe da Moodle ikastaroaren sarrera, egia esan da, izen aldatu beharko geniok ikastaroari eta jarri beharko genuko lako zerbait, ea ondo bateratzen zaidan. Moodle bidez, gure egunerokotasunean, erabilgarri izango den tresna, baliabide, material edo dena delako baten diseinuan trebatzeko ikastaroa. Izena luzeegia da, beraz, oraingoz Moodle ikastaroa mantenduko dugu, baina egia da, eta horretan saiatuko gara orain hontan, interesgarria litzake ikastaro bukatutakoan bakoitzak eskuan eukitzea ikastaroan bertan diseinatutako zerbait eta erabilgarria gertatuko zaizuena hemendik aurrera zuen egunerokotasunean. Horretan saiatuko gara eta espero dut guztiak txip hori ere eukitzea, ez baita ikastaro teoriko bat izango, ez baita soilik Moodleen tripak ezagutzeko ikastaro bat. Naiz eta noski horretan ere jardun beharko dugun. Bezakit, aholku pare bat eman, lehen aste honetan egingo duguna da gehien bat lehenengo oinarrizko funtzionalidadeak ezagutu. Ikastaroan zehar, maiz erabiliko ditugun tresnetan trebatuko gara. Oso tresna simplea dira, beraz lasai, baino posible da hasieran mareatzea eta batez ere galdetzea eta nun dago ni, nun dago jendea, zer egin behar dut. Galdera guztiek erantzuten saiatuko gara lehen aste honetan eta ondoren saia sartuko gara kontu sakonagoetan. Lasai hartu eta ikusiko duzu edo espero dugu hemendik astebetera gauzak garbiago ikustea. Beste aholkua berriz, saiatu zaitezte erritmo bat mantentzen, 2 hilabete terdiko ikastaroa izango da, kasi 3 hilabete, tartean egu berri daude. Eta orduan interesgarria da, astean zehar erritmo txiki bat mantentzea, eta ez orain gehiegi egitea eta gero plof, ezta? Saiatu, ezakit, bakoitza dugu gure lan egiteko estiloa, gure lan egiteko erritmoa, baina aholku ona da. Horretaz gain, kontuan hartu beti eukiko zuela hor, naiz eta ez somatu edo ez ikusi, beraz edozein unetan joal izango duzuen ere gana, posta elektroniko bidez, mezuak botaz zalantzategira, orain ikusiko duzu hori nola ingo dugun eta lehen lankenta hauetan. Eta hoxe, besterik ez, espero dut ikastaroaren hasiera, zuek espero bezain txukuna gertatzea, espero dut ere zuen espektatiba betetzea, eta edozen galdera, edozen iradokizun daukazuela, ez itxoin. Lehen bai lehen bota, horretarako gaude. Ongi hasi, ongi bizi, eta orain txarte.